horri basana ebaluaketan egin genuen proiektu da. Osasun zentro batean oinarrituta dago eta hainbat ikasgaietan egin dugula osasun zentroa osatzeko. Adibidez biogeon, 3 elikagai mota ikusi ditugu. Egiturazkoak, proteinak, erregulatzaileak, paraziketa frutak eta energetikoak, karbohidratoak. Eta baita ere, joko bat montatu dugu hauek kokatzeko. Adibidez, hemen frutak doaz eta barazkiak, hemen olioa, karbohidratoa, hemen arraina, arroza eta hemen esnekia. Vale. Gero teknon formula ezberdinak erabili genituen norberaren fisikoa kalkulatzeko, ez da? Eta ikusi aldugu ea ondo bazauden fisikoki edo osasuntsuki eta bi makina dira altuera neurtzeko eta pisua neurtzeko. Eta hori ikusi dezakegu ondo bazauden. Baita ere, lingua castellanan bi soneto egin ditugu osasunari buruz eta hemen ikus dezakezu.